Azkenean, aurkitu zaitut, maite zaitut. Gertu izan zintuanean, enizun aitortu eta aspaldiko kontu bat baino ez da. Zuk ere sentitu zenuen niganako zerbait. Zure ezetzaren beldu nintzen, baina lazgarriagoa izan da zure erantzunaren falta. Beti izan dituzuni baina lirainagoak zure alboan. Zure lagunek aurkeztu gintuzten eguna oroitzen dut. Taberna batean izan zen. Zure lagun haietako bat nitaz gustatzen zen. Gerora, nire kuarreiako batekin ezkondu eta umeak izango zituen ura. Zuk badituzu. Nire umeak zureak ere izatea nahiko nu. Zoriontasuna zugan izlatu nuen. Zutaz ez maite mintzearen emango nukeena. Hau da maharikazioa. Maiteko ez ninduzula pentsatu izan dut beti. Sentimenduak izoratu ninduten. Urtea dira zurekin egoteko premia honekin nabilela. Horain nahiago dut ez ezagazo, ez ere ezabaino. Zurekin izan dako une baten bizipenaren jabe izan nahi dut. Gera zaitez nirekin. Gera zaitez nirekin. Gera zaitez nirekin.